Kaixo, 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 Eugene. Zeburuz. Oso ongi, oso ongi. Hentxe, eh? Ilusioaren ez zure, zure eskakizunak elkarrezketa egiteko eta gustora etorri naiz. Ego bai, zure ezagutzeko gogor. Ha? Eta, baina, galdakan jaio ezi. Bueno, bez, berez Barakaldon. Barakaldon. Bai, hori jartzen du Wikipedian. Baina behin, elkarrezketa egiten Diario Basko periodikoan, eta telefonotz egin nuen, eta ulertu zidan periodistak Galdakao goa nintzela, eta idatzi zuen Galdakao, eta horren Wikipedian horrela jartzen du, baina, yeah. Baina saiatu nahi zaldatzen, eta ez diate usten. Ze... Opa, borritu nire Wikipedian lanean lagunak eta esango dien. Ba, esaiatu, mesedez, esaiatu nintzen, eta ez diaten utzi, ze Diario Basko komendauka kriston sona, eta ba. Egia esaten nomen du beti, orduan, ba. Ba. Bueno, hori da kontua. Ba, kakando joa hori, baina, txiki-txikitatik oso nonaz diaputa zaude. Bai, bai, egia esateko nien ez goratzen, txikitan, oza, bi urtekin edo gela etorriko nintzen Donostira, eta gotikan Uliako hau zuan bizi naiz, eta Donostia bezala dakan nire burua. Donostia batzea, Bai, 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 hori da, bai. Bueno, beharko, beharko, ja. Baina, musikaia nola de monte hasi zinen mundu honetan. Bueno, ba, kontua da, behatzi urterekin edo zortzi urterekin gitarra ikasi, ikasten hasi nintzela ikastolan, musika eskolan, eta hogeita ma lau ditut ja, eta gutikan, pues, gitarra jotzen, hogeita piko urte, eta gero ikastolan lagunekin talde bat sortu genuen, lehenengo taldea Xikinke ditzen zena. Xikinke. Bai, eta horrekin no ginen urte batzu jotzen, gero ja taldea banandu zen, ze gure taldekide bateri jolea juntzen kanpora bizitzera, Bartzelonara, orain gaur egun Suizan bizi dena, eta bueno, beste banandu egin ginen, eta hortik ateratzen beste proiektu bat, zela Physics versus Nomos, nire bakarreko proiektua, eta geroago bizaldi den proiektua. Eta aparte ere Txemak, kuadrillakoekin, pues beste talde badaukagu Txemak taldetzen. Eta lieu, eh? Bai, lier taldekoekin hasi nintzen hasiera batean jotzen, hasiera, baina gero utzi behar izan dut, ze bane bilen ere pelasekin aldi berean, eta izan zen garai bat oso liatuan emilera, eta erabaki nuen talde hori ustea, ze azkenean gehiagri zen, lan gehiagri. Xikinkei, nola gogo gartzen dituzu garaiaiek? Bueno, bagia esateko, aztea ginen, eta oso ondo, osea, izan zen gure lehenengo esperientzia horrela kontzertua jotzen, herrietara juten, eta egia esateko oso ondo pasatzen genuen. Osea, guretzako esperientzia polita gaztea ginen, eta bueno, pues gero parranda egiten genuen, eta horrelako goza, baina bai, jo egin duen bastante kontzertu, eta diskoak ere ikasi genuen nola grabatzen ziren, gero erabili alizan deguna, eta ez da, jarraitzen dugu pixkat berdina egiten, bai egia da, orain lasaiago egiteko gola gozak. Guartzea, zenbat disko atrazen du. Xikinkeiak. Ba, atera genuen, maketa bat egin genuen, no, maketa guretzako diskoa zena sei kantukoa, mugumezon zitu ditzen zena, eta gero atera genuen disko bat, xikin, masin, modus operandio lako zerbait ditzen zen, eta hori, hori bakarrik egin genuen. Eta, berrizuz, noiz, dato, bero? Geroago, bai, bai, hori izan zen, 2011 inguruan gutxi gara, duela, oza, maika, ma bihurtu hola beteko ziren hasi nintzela, lagun batekin neukan talde bat Neckbreaker ditzen zena Muñoz, Mikel Muñoz lagun batekin hor kanta batzuk egiten eta ziren oso kanta oso ma, maskulinoak oso rockeroak eta horrela Xikinkei bukatu zenean proiektu hori eta egin nuen Fisiseko lehenengo kantua desan zidan laguna hau ezin dezu talde honetan sartu, hain behar ez du beste zerbait eta orduan pues, beste taldea asmatu nuen eta ordutikan pues, ja lau disko atera ditu Fisisekin eta oso gustera. Eta komposaketak nola egiten dituzu, edo dituzu, zetan kokatzea komposatzeko gagaian. Zertan kokatu? Nola... Edo inspiratu. Inspiratu, ah, bale. Ba, gira esateko, nire metodoa, bueno, ez dakit nolakoa den, baina nik egitetena da, denbora guztien dut pasatzen, juten naiz ideiak grabatzen, gitarra jotzen dutenean, grabatzen ditut mobilean, ideia guzti horiek. Gero, orain azkeneko bi diskoekin ari naiz Dropboxen hori dazten testu txiki batzuk okurritzen zezkian, gauzak okurritzen zezkianak. Eta iristen da momentua, non, ja, bueno, pues ideia hau beste honekin batuta, melodia honekin igual letra, pues ja fintzen saiatzen naiz,
beti lehenengo egiten musika eta gero letra, baina ez detik nirengo gauza aktiborik egiten. Osa, nijoa, pixkanaka. Pixkanaka, horreko subkonstientean dauden ideia guzti horiek edo musika hori behin argi ikusten dezula buruan, orduan atzeratzen da kanta. Osa, ez detak tiboki lan egiten, za ez dakit egiten hori. Bai, ez dakit. Eta moruz, operandekin, zelako esperientzia. Ah, baina modus operandi ez da talde horrekin, eh? Ez ez, gure diskoa ditzen zen modus operandi xikin matxin ditzen zen. Ah, bai. Ez, zen diskoari izena hori bakarri, bai, bai. Ez, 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 hori... Bai, bai, xikin keirekin, ba, antzeko egiten genuen. Bai, igual gara egiten ja, pues, igual bai aktiboago egiten genuen gauzak, eta bueno, baita ere gaur egun gertatzen dena da, nola gehiago dakigun edo, komila artean, edo esperientzia gehiago daukagun, exigentzia maila ere asko zaltuagoa da, eta gudan gauza gehiago gostatzen dira ateratzea, lehen, ateratzen zen lehenengoarekin, egiten genuen bastante gehiago, gaur egun desberdin ingo genituzke gauzak. Eta grabatzeko baunga gaiak, pixka, ibilbidean aldaketan abarituko duzu, zokatuko gaindena estremin bidez. Bai, editatzerakoan esaten duzu. Bai, eta oza, diskoak saltzerako orduan guk ez genituen asko saltzen, baina bai, oza, sal, lehen zen gehiago hauzagokoa jendearekin eta gaur egun da gehiago pues hori, interneten eta bueno, bideoklipak eta guk ez ditugu egiten, baina gaur egun jendeak asko egiten du hori. Gugera gehiago, pues hori, diskoa egin, diskoa, nik askotan oparitu egiten ditu diskoa, gaur azuz edela, por cierto, kartzen. Ja, ja. Baina, bueno, gero biztu beste batean. Nongo dezu, etxeko albide. Hori da. Bari, daliko dizut. Ez, da, diskoen azkenean, pues hori, ni duke horrein dikan ez dut asko egiten, baina bai gustatzen zedela, diskoa jarri, entzun, eta oso, hasieratik bukarera, no. Osa, igual, tailerra daukatorain elektronikakoa, konpontzen ditut amplifikadoreak eta gauzak eta horrela, eta jartzen ditu ni diskoak osorik, baina hori entzutearena separatuta eta horrela, pues eske ez dakit, ez dakit. Ba, diskoak osorik entzutea pasada bada, nik ega egiten ben. Oso no, bai, bai. Analizatu eta. Claro, eta bueltak eman, eta nire gustatzen zaiana da askotan diskoak osorik entzuterakoan, ja asko entzun dezunean badakizula ja urrengo kantua zein den. Osa, igual bukatzen da kanta eta esatezu, ahora hasiko dago, eta... Baina, unkitu itezea berri merin eskotan. Bai, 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 eta ikasen dituzu kantuak, eta ulertzen dituzu gehiago, eta beti daukazu ere, atentzio agartzen bai duzu grabazioko elementu desberdinei, beti aurkitzen duzu zerbait berria, beti dago sorpresaren bat hortikan eskutatuta, igual nago ezinela fijatu. Nekat, agazo bat, disko eta taldeekin. Hau, psikologo gabeena, jombe agado, bai, konpontzeko, pasana izteke, disko bega entzute, zein jabete, bai, bai, lasa, bai, bai, sinizte izut. Entzun aldi asko dira, oiek, eh? Musika espiritual gunok, holako agera. Bai, bai, nire ere berri, nik ere egizateko entzutetu diskoak eta bine eta berriro, eta bai entzun ditu gauza berriak, baina gira da beti zuntzen naizela aurreko aurreko. Bai, bai. Bai. Kebak. Bai. Zerako esperientzia edo. Zer datokizu gogoga kebak entzutean. Bueno, entzutean baino, bueno, entzutean gogoratzerakoan azkenean da gure kuadrilako lagun talde bagera, eta pues laguna pues geratzen dira hartzeko pues pintxo potean zerbait da pues gu ensaiatzeko geratzen ginen eta kantuak egiteko eta orduan osoritzapen ona daukat Txemakena eta bueno da gure talderik hola gogorrena edo makarrarena edo ez dakit bereziena azkenean hori pues Txemas lagun talde bat tontoaren egiten azkenean hori da gustatzen zaiguna kanta bat esango banezu aipatzeko zein aipatuko zenuke. Bueno, aipatuko nuke igual, videoclipa egindako, pues, más es mejor, edo agoniko horrelako kanta oie, daudenak YouTube-en, oie, aipatuko nituzke, azkenean direlako gure kanta famatuenak. Bengo goratzen naiz, kontzertu bate gutzen ari ginela Amara Berriko jaietan, uste eta Amara Berriko jaietan, bali mazen, guardetxean naiz goratzen, eta, jo, más es mejor, eta dize, eta... Ez dugu jotzen! Esaten nio publiko bat eta zegi, jose puta! Hola, mas, kanta hori ezaguna da. Mas es mejor, aukeratuko. Bai.
Oroitzapen oso onak edukiko dituzu eskemak taldearekin, baina zenbait disko ateratzen dituzte. Ba, Txemakekin atera genuen lehenengo diskoa, batez, bueno, lehenengo zuzeneko bat egin genuen kortxoena gaztetxean. Alai! Dago, Bandcamp horrian dago, lehenengo... Entzungo, Ba, txema.bandcamp.com, hor dago. Alai. Eta lehenengo zuzeneko izan zen, gero... Hori, performance ditu genien. Eta gero artez, atera genuen, eta orain bigarrena atera behar genuen, daukagula ja, grabatua, duela ja, bi urte eta piko, baina nola, azkenean, kuarriakoekin ere berdina, ez gara ikusten, ez gara egoten ez dakitze, eta faltatzen gu azkeneko esfortzu hori ateratzeko diskori. Eta diskoa egina dago bigarrena, baina, bai, bai, baina, espero eta ateratzea, bera, laiztera ateratzen dagoen. Baina, baka gelari bezala edo, ekoizitzen dituzu disko batzuk, ez? Bai, bueno, tokatu zaidanean egiten dut lan hori, azkenean Mikel Karton ezagutzen duzu, Mikel Karton, Mikel Kartonen lagunak. Mikel, guztu ba. Bai, Mikel Kartonen bidiskoak atera nituen, eta gero, bueno, ekoizlari bezala baina nik grabatzen dio jendeari, azkenean ezagitz, azkenekoa la Hildaren grabatu nun, gero Silize Grizzlize beste talde baten ere grabatu nun, eta hori, oza, grabaketa xumeak, ola lokalean egindakoak eta hori egite ditut, Ne bai, eta bueno, ekoizlari bezala, pues, gure kantak eta horrela egiten ditugu azkenean. Zagatik ez duzu estudio bat kontatzen hola mendian. Mendian. Bueno, esateko, gustatzen zait estudioko lana, baina, bueno, estudio bat eukitzea ja da beste gauza bat. Osa, esan edo hori da ja eukitzea eta hortara dedikatzea uneko unean. Esan izudan bezala ni, pues, tailerra dauka, gero gitarra klaseak ematen ditut, kontzertuak ematen ditut. Gitarako klasetuk zatoz. Bai, hori da, antxe gona ez hori ikastolan, ematen klaseak horre dian, horrekin. Eta bai, bai, gustora. Hauekin egote, hauekin gozada bai. Bai, bai, bai. Oio, batzutan gaizki portatzen dira, baina egia esateko kantena barkatzen zaie, eh? Osea, bai, baina bai, bai, serio jarri behar naiz, baina, bueno, olako fama dakagu musikako ikasleak beti serioa gerala. Baina bai, bai, oso ondo portatzen dira, eta bueno, oso, portatzen dira ondo, azkenean umea dira, eta bueno, eta oso divertigarria da klase horiek ematea. Zela musika zuretzat? Boa, pues, musika, usango nuke, soinua da musika, edo zer gauzatik atera dezakezun musika, azkenean, bueno, musika izan daiteke soinu bat, non dakan ordenan bat ola, perfekzio bilatzeko zerbait, edo zerbait polita izan daiteke musika ere, nahiz eta igual itxusia izan edo, baina polita izan daiteke beti izan behar du erakargarria, ezagit, entzuten dezun zerbait, egiten dituna zerbait, tilin, azkenean hori da musika. Eta bai, gero ja, letrarekin ere nahazten badezu, pues, kantuak ateratzen dira, eta ezagit, zerbait, ezagit, egi esateko ez daukat oso argi zer den musika. Zuretzako zer da musika, ba? Zuretzako da, agonaizunea, terapia bat, bai. Kantatzea, gustatzen zen, eta tonio kantatzen, gaizki ez da, hori da, beti agitzen, eta tonio kantatzen, baina gaizki. Bueno, hori, gaizki edo ondo baino, azkenean, nik beti esaten duena jendeari, kantatzen duen jendeari, bakoitzak arketu behar du bere ahotsa. Zuk ezin duzuna kantatu da beste batek bezala. Zuk lortu behar duzu, zuk bezala kantatzea, eta ahots hori, barroan daukazuna ahots hori ateratzea. Ezkenan hori nik horrela funtzionatzen dut, eta hori gustatzen zain dut egitea. Osa, nik kantatzen dut gustora, eta naturalki ateratzen zaidan horretan. Baina, bideokli pakin ditut, kolaboratzen, bakalari moduen egin, behutxioak, igual, musika bati leta aldatu eta nire leta jarri. Hori da. Eta ba, holako gauzak egin ditu. Ba, hori oso ariketa polita da. Guk bizaldi beste taldea daukaguna. Bizaldi. Bizaldirekin horrela segin, Gartxotek eta biok, pues hori, batez ere Gartxotek, gehiago nire letra batzuk egin ditu, baina gehiago Gartxotek. Gartxotek, bakaldu, musu bat. Bai, musu bat, Gartxotek. Behaltzeko gaudela, ea noiz. Ba, eroski, eroski, seguro laizte gehiago ez duela. Eta ba, Gartxotekin hori, ba, hartu letra bat kanta bat polita, nahizuna, eta letra hori moldatu, eta zuk esan nahi dezuna ere horren gainean jarri. Ezak, eta harik eta oso polita da. Ba, lo egiten hasi nintzen,
bikote bat utzen nindunean, Abea. eta terapia bezala ba hori induen. Bera, bera, pues, kasualitateare gartxotide berdina gertatu zizte jolako izan ezakit sekretua den edo, baina, bueno, esaten dizut. Aizko lakagu kontatzeko. Bai, egia da, egia da. Baina, baina, bizaldik ere asko eman gozizun. Bai, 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 bizaldirekin, da azkenean txemakekin bezala, bueno, eta fisisekin bezala, azkenean talde guztiekin, pues, lagunekin elkartzeko momentu bat, kontzertua jotzera juteko, sortzeko, ikusteko ere nola sortzen diren kantuak, nola etortzen diren ideiak, eta ez dakit divertitzeko modu bat, azkenean, esan dizu gana, gu geratzen gara lagunekin, ba, musika egiteko. Hori da gure plana azkenean, eta gustatzen zaigu. Horrela egintza. Musika kritika gilisa ere agitu zea alduzkari batean, eh? Bueno, gazte zuloen aldetu nintzen, idazten kritikak, aurten utzi da justu, zeia aita izan nahi duela gutxi, eta jasaten nuen gazte zuloen idazteak, eskarek asko, bai, behatzi ja, eta dituen eskak, eta bai, bai. Zaten nun, ja, gazte zuloen idaztea, ja, aita izan da, ja, igual, utzi behar. Igual, nahikoa iritsi da, ja, gazte zesuna. Bere mugara, baina, bueno, egin esateko oso gustora. Lan polita zen, hilabetean behin bi testu txiki idazten dituen, eta batez ere euskal taldeak ezagutarazten dituen pixkator. Eta nolako ez denola ogoko behar zuge kritikak. Ba, denak onak. Beti idazten dituen dena, bueno. Gomendat, ni kritika baino, beti izan dut, gomendioak egiten dituela. Azkenean, gazte zulo oso leku gutxi dago, eta, bueno, orokorrean aldizkarietan eta oso leku gutxi dago gauza berriak erakusteko. Eta, dedikatu horrez dere denbora, pues, kritikatzera hau kakabal da, ezakitzea esatera baino, beti nahi hau izan dut, ba, begira, gaizu, entzun hau, probatu hau, begiratu, eta batez ere, euskal taldea sustatzeko. Azkenean, kanpoko bat eta ondo daude, baina, bueno, horrelako aldizkaritan ikustego merdula gehiago presentzia inguruko taldeena. Bai, kogutasunez ez. Claro, claro, bai, bai, beti, beti. Zeratu behar da. Baina nola esizunan kritikatzen edo lan hobetan? Ba, egia esateko, ez dakit oso ondo, baina... Deitu bai, deitu zidaten, bai, uste dute maialen goni igualen, ere klasek ida izan dakoa txikitakoa zegoela zuzendari gara jortan edolako zerbait, eta berari eskerre edo deitu zidaten egiteko. Lehenago bai ego izan dere lagun inigo txarri ere, xikinkeiko abeslaria eta lierreko gitarra jola ere, eta bai, horretik gero jarraitu nuen nik, edo zakit, olako zerbait. Galdera hori jokak, zen musika entzuten duzu, igual esan dezue, baina zen musika entzuten duzu zuk. Bueno, bueno, ni horreko gran denetik gustatzen zait. Denetik entzuten da, saiatzen naiz behintzat hori, baina, bueno, bai du nere talde kutxunak edo, eta, bueno, azken aldean asko ingo gara zituten Bloin, ez dakit entzuten zuen taldea, gero, hori doni bane garazikoa dira, baino alet filma atera dute duela gutxi, eta banda sonora. Ba, justo Koldo Mitxelan egon ziren, aste artean, justo. Eta, bueno, disko hori oso polita da, badoken dago entzuteko, Bloin, BLO eta N, idazten da. Eta horrekin nabil txoratua, gero abiarekin ere, justo bertan jotzen nun maiaren biolinekin ere abia oso talde polita da, lau biolinista dira, hiru barkatu, eta oso disko politak. Eta gero ere, gustatzen zait asko, bueno, ez dakit, Junior 44 da talde bat, ez dakit, laro eta margarren amarkadakoa, estatuatetakoa, holako musika berezia, edo faraket, edo holako taldeak, gustatzen zait entzuten ez benka. Eta gero da, pues, gehiago, baina eskaren ez gogoratuko. Horein abil, alabarekin lokartzeko, peki jartzen dio pila bat, asko gustatzen zait peki. Onda da. Bai, eta baita ere, Xabi Diaz, ari gaitzen zuten, dela Galiziako holako pandereta jotzen duen tipo bat oso musika folk polita egiten duela, eta lokartzeko hori erabiltzen da. Aldako musikak jaio begirentzeko aizko, aizko laguntzeu eta oso nada. Bai, bai, gaina hori petirena hotxarekin eta hori, zaldi emozionalak kantua ezakitza zagutzen dezun, ba, kantu hori zazpi minutu irauten du, eta, bueno, asiratik bukarara eta seko geratzen dalo. Beti edo funtzionatzen, eh? Baina gehienetan bai, funtzionatzen da. Baina, taiega, eskola, musiketik kanpo, segurtatzen zezu egitea, zentu dia,
zure zaletasunak. Ba, egia esateko, pues, lagunekin egotea, ba, ba, nesbinka bazkari bat egitea, edo parranda eta gala ez dut egiten, orduan nozakit, baina geratzea txalde pasa bat egiteko, eta, egia esateko, zakat, kirola eta gala ez dut egiten, hasi que, ez dakit. Baina, bueno, zindera espaldin ez dela juten, baina, bueno, gustatuko litzela jutea pelikularen bat ikustela bikotearekin, eta, eta hoxe, oantxe bertan, denbora gutxi, aurrarekin eta gala ere, baina, ondo, ondo. Aurrak. Asko txupatzeu energia bai, denboa. Bai, baina normala da, eta azkenean polita da, bai, oso gustora. Polita da. Baina gizakiak behain denean zukeke, zukekezkak edukiko dituzu, zer kertzen zu loa. Bai. Bai, bueno, esan nahi nuena azkenean zen hori, ba, pixkat, oza, bet, deno ditugu beldurrak, adibidez batez ere bihotzaren beldurra, edo bakarri geratzearen beldurra, horrelako gozak, baina, bueno, egia esateko, hori denbora dedikatzea ez da txarra, ez da txarra, ez da gauza ditan pentsatu behar da, azkenean filosofatu behar da asko, eta seguraski hortikan atera daitezke gauza oso positibo handiak. Baina, bueno, kontua loa kendu baino, pues hori, horrelako pentsamenduak etortzen dira, adiz, bueno, kantak egiteko baliatzen ditugu horrelako pentsamenduak, edo idazteko, edo, ez dakit, pentsatzeko orokorrean, baina, bueno, egia esateko, horretara ezin gara egon horrekin blokeatuta, osea, inberda eguna da, aurrera jarretu, eta badaude bizitzan gauza pila-pila bat egiteko, eta baita gauza pila bat ere pentsatzeko, pues adibidez hori, musika, kantak egitea, ez dakit, lagunekin egotea, eta gauza hori eta pentsatzen dute askoz gehiago, eta biharko gunean zegin berreten hori ere askotan okitzen dut gauetan. Eta ez dakit, hori da nire pixkategun erogotasuna, ere? Leo, mila esko etortzea gati. Ez da, zer? Bilaneko diego, agur bat, gure ikusi nahi. Ba, noski, bueno, agur, mila esker, agur.